Bueno, jaialdi honek zemazkik, bentseten berezi urte, hogeita bat, etzikat, holako kantidade bat. Horrek jatorria zeukak Iparraguaren sorreran, zeren Iparraguan sorrera hortan, iparraldetik batez ere zeudean guraso zirenak edo zirigotzi zirenak, abertzaleak noski, eta guraso dituan bai Urruñan eta kasualidadez orduan zian Urruñako ikastolaren sorrera. Eta Ziburuko kolegioarena ere bai. Orduan biek bateratxu izan dituan. Orduan seginak kolaborazio batzuk egiten, eta harreman bat ere bai, eta han jaialdi bat antolatzen zuenez horren karietara, gero planteatu zigutean, iparraldeko lagunak planteatu zigutean, ia zergatik ez ere Goierrin egiten gauza antzerako bat. Hartara, gurasoen arteko harremana, aurren arteko harremana, eta hori biderkatzen zen, eta horrela hasi ginen. Hasieran jaialdi batzuk antolatuz kantariekin daola, eta gero antolatu ginean, porrotxen taldearekin, erresago zitzaigula eta askoz ere baikorrago. Orduan, horrela xe, eta 20 urte edo etzia zenbat dien, asko. Oita bi aldi. Benala jartzea. Oita bi. Ja urtek die, jaialdi hauetan parte hartzen deula, eta gustu egiten deun lan bada, ze azkenen ikastolak beraiengan balore asko ditu, eta horietako ezaugarri horietako bat da elkarlana eta elkartasunea adieraztea, eta orduan gainontzeko ikastolakin, kasu enten Urruñakokin, festa hau dana antolatzen da, eta hala bermatu alizateko euskerak ere Urruñan bere presentzia eukiko dola, eta hortako ikastolak ezinbesteko tresna diez. Orduan gutzako garrantzitsue da. Hau dana bultzatzea, umek festa bat egitea eta danak gozatzea. Gaur egun Ipar Euskal Herrian ikastolak garatzen nahi dira, etengabe. Urtero ikasle kopurua emendatzen nahi da, urtero ikastola berriak sortzen dira, eta baina txamponaren bestaldean oski da beharrak ditugula, beraz urtean zehar ekitaldian dana bat antolatzen dugu, eta antolatzen ditugun ekitaldi horien artean kokatzen da Goierriko lagunekin batera antolatzen dugun ekitaldi hau, beraz guretzat oso beharrezkoa den laguntza bat, eta hemen gaude, elkarlanean eta zubiak eraikitzen gure egin artean. Eta benetan, mila esker Goierriko ikastoleri, familieri eta mugitzen diren pertsona guztiri. Benetan eskerrik asko eta